guazen. Ai! Iepa! Pots, kontuz! Ara, hau izango da nerea kondairan aipatu duen basoa. Ze izan da hori! Uste dut ontza izan dela, askon? Ea, baserria aurkitu behar dugu, Bi taldetan banatuko gara errazagoa izateko. Pots, miazuetzo de beldurtuta? Xabizaun, nerea bezalako lagunengatik edo zer egiteko presnago. Beno, egingo ditugu taldeak, ni Xabizaundekin. Ez, Xabizaundekin nik nahi dut. Nik esan dut lehenago. Nahiko da, Izaskun, zu nirekin etorriko zara, eta Lotz zu Xabizaundekin. Ondo da? Zuek bide hori hartuko duzue, eta guk hau zerbait aurkitzen baduzue, garrasi egin. Ados, guazen Xabizaun. Pots, fidain aiteke zutaz? Noski Izaskun. Ai! Lasai, Pots! Nizan naiz. Seki. Xabizaun, zu beldurtuta zaude? Bueno, pixka bat, Lotx. Begira, nerearen hileko goma? Ai, egia, baserria hemendik gertu egongo da? Lotx, entzun duzu hori? Pots! Zer izan da hori? Ba ez dakit, baina guazen hemendik berehala. Pots, begira, aurra! Berai, eskatuko diegu laguntza. Bai, hori da. Guazen. Lagunok, zuen laguntza behar dugu. Baserri baten bila ari gara, baina ez dakigu non dagoen. Zabalegi baserria da. Badakizuen non dagoen? Bai, Bai, eta nondik joan behar dugu? nahi badezue pista bat, gurekin jolastu. Jolastu, ez? Nerearen bila joan behar dugu. Pots. Honek erronka itxura dauka. Onartzen dezuela, ez? Ados. Erronkanan! Itazkunak! Ni beti prest. Lagunok, prest ditugu gure gaurko lehiakideak. Nire eskerregalean talde Laranja! Eta nire eskuinegalean talde Urdina! Gaurko puzleak egin beharko dituzue. Ondo moldatzen zarete? Bai! Eskerrak, horrela azkarra oingo dugu. Puzleak nazi egin dira eta zuen lana izango da bertara joan eta pieza bat altxatzea. Pieza horrek zuen taldeko kolorea baldin badauka, taldekideen gana itzuliko zarete. Eta bestela, bertan utziko duzue, ados? Bai! Oso ondo. Bai. Horretarako minutu bakar bat izango duzue. Eta lehenengo puzlea osatzen duen taldeak erabaziko du. 3, 2, 1, denbora! Oso ondo, segi ondo! Hau pasue! Urduri egoteak zailagoa egin du. Oso ondo, egoi! Zer moduz ari zarete? Ondo! Ondo! Urduri! Bai! Bai! Bale, venga, apa, zure txanda! Oso ondo pasau dut. Guia oso ondari gara, Pots! Venga, hau pasuek, Aimar, zenbat pieza falta zizkizue? Amabi! Talde urdinak pieza guztiak ditu puzlea egiteko ordua da! Zain, hori da, leheniko eskinak oso ondo, teknika zoragarria da hori. Gotzekin erronkaikia oso divertigarri izan da. Puzlea egitea zailagoa izan da. Lagunak, Pots, adi! Denbora agortzen ari da! 30 segundu gelditzen dira! Bukatu zuen! Bai, talde urdinak bukatu du! Lagunak amaitu da erronka eta argita garbi talde irabazlea da talde urdina! Zueba oparia, ea zerbait dudan, Pots. Bai, begira, Makusi Play jolasa zuentzat! Itzaskun, hori ez da zabalegi baserria? Ha, hori? Bai, handi fanda, joko zailara. Jama benetan eskerrik asko! Bai, Pots, arrazoia dauka, nerearen liburuko baserria da. Lagunok, joan egin behar dugu, baina gogoratu parte hartzea da... Garrantzitsuena! Agur!
Agur!